Kaixo, egunon. Ondo entzuten da? Bai. Bueno, ba, egunon eta eskarrik asko hemen gurekin egoteagatik. Bai zuei, hemen presentzialki zaudetenei eta baita streaming bidez, internet bidez, gurekin daudenei ere. Euskadiko lanbideziketan, ahalik eta formaziorik onena emateko lan egiten ari gara. Badakizue, kompetentzia teknikoak lantzen ari garela, baita zeharkako kompetentziak ere bai, eta guain, balioak 4.0 lan lerro honen bidez, balioak ere landu nahi ditugu ziklo formatiboetan. Bai? Orduan, testu inguru honetan, gaurkoan Ibon Antero ekarri dugu onera, bera Mondragon Korporazioko eraldaketa sozialerako ekintzen koordinatzailea da, eta enpresek gizarteari egiten dioten ekarpenaren inguruan hitz egingo digu. Bale? Orduan, Ibon, mila esker, eta nahi duzunean. Bai, hitzaldia emango digu Ibonek, eta ondoren galderak egiteko aukera izango dugu. Ados? Hala, disfrutatu. Osondo. Erki, egunon danei. Eta, bueno, mila esker, gonbidapenagatik, egia esan placer bada. Hemen gaur zuekin egotea eta etorkizunaren inguruan enpresak eta gizartearen arteko loturak eta galderak ekartzea, ez? Nire gaurko helburua hori da pixkate horren inguruan zuekin galderak ekartzea ona eta etorkizunaren inguruan enpresak zer rol daukagun, zer gizartea dauzkan erronken inguruan ze soluzio landu behar ditugun, eta pixkat horien inguruan lantzea da gaurko nire helburua, ez? Informazio dexente egongo da hemen, joango nez pixkat azkar pasatzen, baina, eusin momentuta, galderak edo, joan apuntatzen, eta gero bukaeran irikiko dugola saiotxo bat, tartetxo bat galderak eta zehatzeko, ez da. Hasi eran, bizka nondik natorren eta hiru datu, bizka jakiteko, Mondragon taldea zer dan, ez? Talde kooperatibo bat da, lau negozio arloz zabal dauzkanak, ez? Finantzen alorra, hor laura kutxa eta launaro, seguroak eta hauek kooperatiba hauek daude. Industrian daude kooperatiben gehiengoa, 70-80 edo industria alorrean egongo dira kooperatibak. Gero, distribuzio alorrean eroski taldea eta pixkate nekazal ekoizpeneko kooperatiba batzuk ere badaude, eta gero ezagutza alorrean unibertsitatea eta hezkuntza zentro ezberdinak. Pixkate datu orokorrak nondik natorren jakiteko, eta pixkate kooperatiba izan da ere enpresa alorrean eduki daitekeen dimensioa ere kontuan hartzeko. Baina gaur nire helburua ez da hainbeste hitz egitea zer egiten dugun, ze produktu zerbitzu saltzen ditugun, zer horretan zentratzea, bizik gehiago nola egiten dugun hori eta batez ere zergatik egiten ditugun gauzak, ez? Azkenean, enpresek asko kontatzen dugu ze produktu honak eta zerbitzu honak eskaintzen ditugun, baina gutxiegi kontatzen dugu guzti hau zergatik egiten dugun, ez? Zein dan, azkenengo gure helburu zabalago hori, ez? Eta hori da, pixkat, gaurko nire bintzat galdera edo ekarri nahiko nizuekena, ez? Aurrerantzean, zuek izango zeate, hiritar, herritar, eta etorkizuneko langile, eta enpresa batean lan egiterakoan, lanpostu duin eta hon bat edukitzea zaratago, galdera bat ona dana norberaren buruari egitea da, eta nik hemen, enpresa honetan lan eginda, gizarteari ze ekarpen egiten diot, ez? Bizkat hori da fondoko bizkat galdera, ekarri nahiko nukena zuentzat. Gure kasuan, kooperatiba izaerari lotua dagon zergati bat daukagu, eta hori nolabait trasladatzen dugu, plasmatzen dugu printzipio batean. Printzipioak dira,
nolabait gure ekintzei zentzua eta norabidea ematen dietenak, ez? Eta gure kasuan gizarte eraldaketa edo eraldaketa soziala da gure printzipioetako bat. Eta nolabait horrek erantzuten dio gure zergati eta zertarakoei. Guk zergatik egiten ditugu kooperatibak, dirua egiteko? Ez, guk kooperatibak erabiltzen ditugu eta instrumento bada gizartearen aberastasuna sortu eta banatzeko. Eta gizarte hobeago bat sortzeko, ez? Azkenean hori da guk deitzen diogun eraldaketa sozial multidimensionala. Pertsona, gizarte eta planeta hobeago bat edukitzeko, ez? Hori da pixkat, atzera begira, hori gaur egune igual ari da nola baita, enpresen bilakaera eta errola gizartean pixkat aldatzen, ez? Baina atzera begiratzen badugu, eta ez hain atzera, 70. hamarkadan ulertzen zen enpresaren zeregin sozial handiena zala bere akziodunentzat diru ahalik eta gehien lortzea, ez? Horrek arazo baduka. Arazo bat da oso epe motxeko ikuspegiakin lan egiten dela, guazen ahalik eta etekin handiena edukitzera, baina gaur eta etorkizuneko ikuspegi hori gabe, eta beste arazoa da, ez dirala kontuan edukitzen enpresak edukitakeen impacto negatiboak, ez? Bere ekoizpen prozesuetan sortzen dituen hondakinak, edo karbono emisioak, edo langileen ganako presio edo danadalakoak. Orduan, hori egitzen zaie externalidadeak edo enpresak dauzkan beste eragin batzuk, ez? Eta ikuspegi honek, dauka hori, oso epe motxeko ikuspegia, eta gainera, ez ditu beste gauza asko kontuan hartzen, ez? Baina, egia da, badijo alabiskate aldatzen, ez? Guzti hau zorionez, enpresei gaur egun eskatze zaie hori baino askoz gehiago. Eta zentzu horretan, ari dira hainbat, nik uste, eraldaketa enpresen munduan gertatzen, ez? Eta berrikuntza ekintzailetasunean edo finantzen alorrean edo enpresei eskatze zaien zer egiten dutenaren inguruan reportina edo komunikatzen dutenean zer egiten duten, ja ez zaie bakarrik eskatzen zenbat irabazten duten edo galtzen duten. Eskatzen zaiena ere, da horra iristeko ze eragin eduki duten inguru giroan, sozialki bai barrura begira, langilei begira, eta kanpora begira, gizarteri begira eduki duten eragina, eskatzen zaie bai giza eskubideen alorrean zer egiten duten, edo zer ez duten egiten. Ordan badago, zorionez, evoluzio bat, non enpresengan ja ez da espero bakarrik dirua egitea, baizik espero da aktore aktibo bat izatea gizarteak dituen erronken aurrean, ez? Hori da pixkat. Eta guzti hori nolabait barnebiltzen da edo Nazio Batuek 2015ean plazaratu zuten agenda 2030 edo horrekin, ez? Segurazki entzun dezue garapen iraunkorrerako helburuen agenda, eta horrek nolabait barne biltzen du guzti hau, ez? Hau da, erronka asko ditugu, danak daude lotuak, konplexuak dira, eta horretan ez da bakarrik gobernuen ardura, ez da bakarrik gizartearen ardura, baita ere da enpresen ardura, helburu hauekiko aktibo izatea, ez da, pixkat. Eta, bueno, badijoaz, ez, pixkat olako ekimen ezberdinak sortzen hauetako batzuk igual ezagutuko dituzue, eta baita ere finantzen alorrea eta enpresa tradizionalagoen alorrean aipatzearen, BlackRock da munduko inbertsio fondo handienetako, Estatu Batuetakoa. Eta, bueno, inbertsio fondoak ere ari dira gero eta gehiago galdetzen, inbertitzen denean enpresa batean, ez bakarrik zeetekin finantziero egongo den,
Baizik, ze impacto ambiental egongo dan, inguru giroarekiko ze impacto egongo dan, sozialki ze impacto egongo dan, ba, bueno, kapitalak edo inbertsioak ere, galdera hauek jartzen ditu mahai gainean, enpresa batean edo bestean, inbertitzerakoan. Orduan, ba, bueno, apurka-apurka bada ere, badijoa guzti hau aldatzen, ez? Orain dela, lehen ikusi dugun, bosei hamarkadako ikuspegi hori aldatzen dijoa, ez? Eta, bueno, pixkate, hemen ekarri edolako tendentzia orokor batzuk, ez? Pixka kokatzen joateko gaurko galderaren inguruan, ez? Enpresa eta gizartearekiko rola, ez? Orduan, tendentzia global batzuk daude hemen, nik usteet igual aipatzearen bat, ez? Lehen esan duguna, ez? Propositoa edo enpresen zergati hori, gero eta indar gehiago hartzen ari da, proposito korporatibo deitzen zaiona edo, ez? Nolabait markatzen duna enpresaren norabide zergati galdera zabal hori, baina gero ere, gero eta transparentzia gehiago eskatzen da, ez? Egiten nahi geanaren inguruan, nola egiten nahi geran, ze prozesu garden dauzkagun edo ez, eta holako hainbat galdera, ez? Gure kasuan, Mondragoneko esperientzi kooperatiboak sortu zen 50. hamarkadan, aurretik formazio prozesu luze batzuen ondoren, eta kasu honetan, Alfonso Goroñobeitia izan zen sortzaileetako bat, ez da? Bost sortzaile, bost personak, nolabait, Arizmendiarretak gidatuak, Arizmendiarretak izan zen, pixkat guztionen atzean, sustatu zuen Arrasateko parrokoa, eta nolabait gazteengan galderak jartzen zituen, ez? Aurrera begira, enpresak nolakoak izan behar du, zeinen eskuetan egon behar duen, zertarako izan behar duen, eta Alfonsok nolabait formulatzen zuen zergati hori bi zatitan, ez? Bata da, enpresa bera eraldatu, hau da, enpresa izan dadin humanoagoa, gizatiarragoa, eta enpresa egon dadin, enpresa horretan lan egiten duten pertsonen esku. Eta nolabait, enpresaren erabakiak hartuko dituztenak izan daitezela, enpresa horretan lan egingo dutenak, eta ez, askotan gertatzen den moduan, kanpoko, gaur egun asko gertatzen da, kanpoko kapitalen inbertsio fondoen eta eskuetan daude gure inguruko enpresa asko, eta erabakiguneak ez daude hemen. Eta ja garai haietan planteatzen zen personak izan behar zuela enpresaren zentrua. Eta gero bigarren ikuspegia da, eta enpresa hori zertarako, enpresa sortzea bera da helburua, edo da gizarte edo komunidade hobeago bat sortzeko erraminta bat. Eta horrela planteatzen zuten, gizartearen zerbitzura, gizarte justuago bat, sortzeko erraminta bat, moduan ulertzea. Aberastasuna sortuko duena, eta aberastasun hori era justu batean banatuko duena. Eta hau da nolabait fundoan, gure kooperatiba esperientziaren nolabait muina edo zergati hori, ez da. Eta gaur egun, pasa dira, hiruro hamarkada batzuk, sei zazpi hamarkada, eta gaur egun beste realitate handiago bat gara, ingurua ere asko aldatu da, asko eraldatu da, baina gara, realitate sozioekonomiko bat, personak zentruan dituenak, eta lehiakorra izan behar duena merkatuan. Ez du balio bakarrik borondate hona izatea, hori oso ondo dago, baina lehiakorrak ez bagara merkatuan, ez dugu gure azkenengo helburu hori lortzen.
eta bueno, ba pixkate hiru dimensio horiekin, ez? Batetik personaren zentralidadea, gero ikusuko dugu hori nola gauzatzen den, baina dimentsio humano hori, dimentsio sozial hori, impacto sozial hori ere bai, eta lehiakortasunaren kontzeptu hori ere, ez? Azkenean, bueno, ba, merkatu zabal batean gaude, eta espaditu zerbitzu eta produktu onak egiten, ba, guzti honek ez du ezertako balio, ez? Orduan, bueno, ba, pixkat hau lantzen, noain dela urte batzuk, aseginun, ba, galdera honen inguruan, ba, elementu batzuk ba, mai gainean jartzen, ez? Eta galdera zen, bueno, eta eredu, gure eredu kooperatiboak, gure kooperatibak, zergatik dira interesgarri gizartearentzat. Zergatik merezi du kooperatibak edukitzea gure gizartean, ez? Eta zentzu horretan, ba, atea genitun, bueno, idea batzuk edo, ez? Eta orain pixkat azalduko ditut, eta bueno, saiatuko naiz pixkat azkar joaten, baina nik uste, bueno, badaukatela, bakoitzak bere mamia daukala, ez? Lehenengoa da, lurraldearekiko, bueno, ba, txertatuak egotea, edo ez, nolabait, lehen esan dudanarekin lotua, ez? Erabaki guneak, hemen dauzkagu, enpresak hemengoak dira, nahiz eta jakina da, ba, mundu zabalean egon eduki behar ditugula ekoizpen plantak ere, bezero batek automozio sektorean estatu batuetarako behar baldin baditu bere produktuak, ba, segurazki bezero horren inguruan egon beharko dira ekoizpen guneak ere, ez? Eta horregatik, ba, gaur egun gara oso, bueno, ba, herrialde askotan implantatuak garen realitate enpresarial bat, ez? Eta gero ulertzea ere, ba, hori, ez? Azkenean garapen ekonomikoa dala bitarteko bat, ez dala azkenengo helburua, ez? Pixka lehen esaten nintzanerekin lotua. Gero beste bada, epe luzeko ikuspegi hori, ez? Hau da, guk nire kasuan nik jaso dut erentzi bat, aurreko generazioek landu duten enpresa talde bat, eta nik nahiko nuke nire ondorengoei ere ustea zerbait hobetua. Eta horretarako landu behar dut nire epe luzeko ikuspegi hori, ez dut ikusi behar nola zenbat eta etekin gehiago orain niretzat hartu hobe, baizik ikusi behar dutena da, bueno, honek iraun dezan denboran eta hurrengo belaunaldiek eduki dezaten enpresa sanoago bat eta lehiakorrago bat zer egin behar dut, ez? Pixkat legatuaren edo hurrengo etorkizuneko belaunaldiko engan pentsatuz, ezta? Peluseko zera hori. Eta gero bestea da, bueno, ba, gure lurralde honetan, bueno, ba, azkenean zenbat eta gaitasun gehiago sortu, bai personetan eta bai enpresetan, ba, azkenean ba, tejido produktibo edo lehiakor bat edukitzeko, baina hori ere era ba, inklusibo edo justuago bat garatuz, ba hori ere ona da, ez? Askotan pentsatzen da, bueno, bai, hori ba, kooperatibak edo ekonomia pixkat soziala edo ez dala lehiakorra merkatuan, ez? Eta nik uste gure kasuan Mondragon badala eredu bat munduan, izan ere, bueno, ba, mundu mailan kooperatiba industrial handiena da eta demostratzen du ba, posible dala lehiakorra izatea eta gauzak era justoan egitea, ez? Bueno, hau da pixkate idea bat, bigarrena da aberastasunaren inguruan. Gauza bada aberastasuna sortzea eta beste gauza bada aberastasuna banatzea, ez? Orduan, enpresek aberastasuna sortzen dute, baina banaketa hori batzutan ez da horren justoa, ez? Badakizkigu danok bueno, hainbat enpresa, batez ere, ez, ba, kanpoan entzuten dianak eta bar, ez, ba, enpresa handiak eta distribuzioan daudenak eta bar, zenbat diru egiten nahi dian behin jabeak gaur egun, ez.
hori injustoa da, erabat injustoa da. Nola da posible gaur egungo egoera batean, zailtasun ekonomiko izugarriak daudenean, persona gutxi batzuk olako aberastasunak edukitzea, ez? Bueno, ba, gure ustez, eredu kooperatiboak egiten duena da, aberastasuna sortu, enpresa potenteak edukiz, baina era berean, aberastasun hori era justo batean banatu, ez? Bai, langileen artean, bai, kooperatiben artean, eta bai, gizartearekin batera, ez? Eta aberastasun hori gaina ez da bakarrik beti termino ekonomikotan neurtzen. Aberastasuna bada ere langile moduan, zure bizitza profesionalean, etengabeko ikaskuntza prozesuak edukitzea, lanpostu duin eta onbat edukitzea, bueno, ba, osasun eta behar diren neurri guztiekin, eta bueno, azkenean lanaren kalitatea bera ere importantea, ez? Ez bakarrik kantitatea, ez? Bueno, gero beste bada pertsonaren zentralia, lehen aipatu dugu, ez? Eta, bueno, nolabait kooperatiba izaera honek ekartzen duna da kontzeptu bat eta da garrantzitsua, ez? Ba, parte hartzen dutenek beraiek eduki dezaten erabakitzeko ahalmena, ez? Eta demokraziaren kontzeptu hori, ba, enpresara ere ekarri, ez? Demokrazia gizartean bueno, ba, daukagun sistema bada, baina sistema hori ekarri daiteke ere enpresetara, ez? Eta enpresetan, bueno, ba, parte hartu, erabaki, langile naizen enean, ez? Eta berdin du ze langile mota. Eta parte hartze hori, ba, eraman daiteke, bueno, ba, esparru ezberdinetara, ez? Eman daiteke jabetzan, oza, parte hartzea jabetzan eta erabakietan, eman daiteke etekinen banaketan, etekinak balin badaude, baina galera balin badaude, ba, ere ardura eduki behar da horrekiko, ez da? Eta baita ere kudeaketan, ez? Parte hartzea erabaki ba igual estrategikoetan eta bar, ez? Eta gero azkenengo da horrekin lotua ba transparentziaren ideia, ez? Azkenean bueno, ba, batzar orokorretan ba gauzak azaltzen dira, konpartitzen dira eta nolabait transparentzi bueno, gardentasun handiago bat dago dagoen eredu bat, ezta. Gero beste badak bueno, elementu interesgarri bada enpleguarena, ez? Enplegu sorrera da nolabait bueno, enplegua sortzea da nolabait gizartean aberastasuna sortzeko era bat eta enplegu hori denboran mantentzea, ezta. Kalitateak edukitzea eta gaur egun bueno, ba, nolabait gero eta gehiago gertatzen ari dana, ez? Lanpostuen bilakaera eskatzen du pertsonen trebakuntza ba, jarraitu bat, ez? Eta segurazki ez da inimportantea enplegua bera, baizik pertsonen enplegarritasuna, ez? Hau da, nola ni izango naizen gai gaur hemen nire lanpostuan lan egiteko eta hemendik 10 urtera lanpostu hori nola ja aldatuko da eta beste teknologia, beste gauza batzuk egongo diran, ba nola ni gai izango naizen ba nire burua prestatzen joateko entorno edo zera lanpostu berri hoietan ba lan aliz egiteko ere. Beste bat interkooperazioaren ideia, ikusten hemen ere balioen inguruan hitz egiten nahi geanean, askotan bueno, ba, nahiko erresa izaten da hitz egitea, ez? Ba, elkartasunari buruz, adibidez, ez? Edo parte hartzeari buruz. Hoi dira balio bueno, unibertsalak esan ezagun, ez? Ba, gero, balio hauek praktikan jarri behar diranean, ba, hor sortzen dira zailtasunak, ez? Oso ondo dago, ba, elkartasuna daukagula esatea, baina ia zailagoa da elkartasun hori praktikan nola jartzen dugun azaltzea, ez? Eta hor etortzen dira zailtasunak, ez? Eta, bueno, kasu hau interkooperazioaren ideia da nire ustez ba, bueno, kooperatiba ezberdinen artean asmatu den era bat
ba hiru gauza partekatzeko, ez? Batetik ba fondoak, ekonomia, hau da, kooperatiba batek galtzen duenean eta beste batek irabazten duenean, bueno, ba igual pixkat konpensatzen badugu, biak edo hirurak edo lauak gai izango dira aurrera begira denbora gehiago irauteko, ez? Orduan bata da baliabide ekonomikoak, beste badia pertsonak, bueno, pertsonak kooperatiba batean pertsona gutxi badaude eta bestean gehiegi badaude, ba lan merkatuak horrela dagolako, bueno, ba interesgarria izan daiteke pertsonak batetik bestera mugitzen joatea. Zergatik? Ba enplegua denboran zehar eta etorkizunerako mantentzeko, ez? Eta hirugarrena da ba ezagutza, ez? Ba esparru batzuetan sortzen den ezagutza beste batzuekin partekatzen badegu, ba segurazki ba gaitasun gehiago edukituko ditugu dauzkagun zailtasunei ba aurre egiteko, ez? Orduan hori, ez? Balioak praktikan jarri. Hor dago nik uste dut benetan klabea, ez? Aurretik ba pertsonaren eta hor ere badago beste balio bat praktikan jartzen dana, ez? Eta dela parte hartzea, ez? Parte hartzea eta ondo dago, baina parte hartze enpresa baten jabetzan edo erabakigunetan edo erabaki estrategikoetan, bueno, baia gauza interesgarriagoak dira, hitza bera baino, ezta? Eta gero berrikuntza azkenean, bueno, ba dano dakigu, ba gero eta garapen azkarragoak eta jasaten ari garela eta bueno, ba aurrera begira ba proiektzioak eta etorkizuna edukitzeko ba enpresak behar dute garatu ba behaien inguruan ba ezagutza sortuko duen ekosistema bat, ezta? Eta bueno, ba gure kasuan gusta hasieratik bai hezkuntza bai ikerketa presente ondala eta bueno, ba gaur egun sortu da nolabait enpresa, unibertsitate eta ikerketa zentruen arteko sistema bat non ba garatzen diran ba pertsonen ezagutzak, produktu zerbitzu berriak, patente berriak eta egiten du guzti honek ba aurrera begira edukitzea bueno, ba lehiakortasun hori mantentzea, ezta? Eta horrek eskatzen du ba lehen esaten genuna, ez? Epe luzerako ikuspegi horrek eskatzen du gaur egun inbertitzea ba ikerketan, garapenean, hezkuntzan eta ez ba sortzen diran etekinak ba norberaren poltsikura eramatea, ez? Honek eskatzen duna da etorkizuneko ikuspegi horrek eskatzen duna da etorkizunerako inbertitzea, ez? Eta bueno, azkenik bueno, ba horre nik uste importantea dela ere bueno, ba kooperatibek beraien azken emaitzaren parte bat, 10%, dedikatzen dute bueno, ba inguruko ba eragile sozial, kultural eta abarrei, ba bueno, ba beraien inguruan ekimenak eta garatzen joateko, ez? Ba kasu honetan ba igual azpimarratuko nuke ba elkartasunaren ideian ba garapen bidean dauden herrialdeetan egiten dan lana fundazio baten bidez, Mundukide fundazioa adibidez, ba fundazio honek egiten ditu garapen proiektuak bai Afrikan, bai Amerika Latinoamerikan eta bueno, azkenean transmititzen duguna da ba nola badagoen garatzeko beste modu bat, ez? Eta horretarako ba herrialde hoietan ba pertsonekin landu ba garapen enpresa motak sortzeko, ez? Ba bai nekazal alorrean, bai bueno, ba herrialde hoietan dauden ekonomien eta sektoreen arabera, ez? Ta kasu honetan ba bueno, ba Afrikan 50.000 inguru familiekin lantzen da eta Latinoamerikan beste 30.000 onuradun ere daude, proiektu potoloak dira. Eta besteak igual ona begira ere aipatzekoa da bueno, ba guretzat izaera kooperatiboa oso lotua egonda izaera euskaldunari, ez? Eta hizkuntza lantzea berak bere garrantzia dauka. Eta horretarako, ba kooperatiba askotan 62 kooperatibetan lantzen dira euskera planak, ez? Nolabait hizkuntza ez bakarrik hezkuntza
prozesuan lantzeko, baizik gero lanean hasten garenean ere, ba, gure hizkuntzan jarraitu ahal izateko, ez? Eta zentzu horretan ba, lan handia egiten da, ez? Bueno, ba, pixkate hau dira, nolabait, ba, elementu horiek, ez? Zergatik dan, kooperatiba eredua interesgarria gaur egungo gizartearentzat, ez? Eta nondik gatozen, gu jaso dugu zerbait, baina nahi dugu ere hurrengo etorkizuneko belaunaldiei jaso duguna baino zerbait hobeagoa utzi, ez? Bueno, ba, hau da pixkat, lehenbiziko zati, bueno, orokorra edo pixka zergatien inguruan eta orain, ez dakit denbora ze nola goazen. Ordu erritxo bat, bueno. Oain joan gonez, bigarren partean igual pixka taskarago, eta gero galderetarako nahiko nuke utzi denbora, ze egia da, bueno, informazio eta zera desente hain izela zehatzen, eta orduan, ba, bueno, gero pixka zuen galderak eta reakzioak edukitzea gustatuko litzaiak. Eta bai, bueno, online konektatuak daudenenak ere, horretarako nik uste badagola, ez? Bueno, ba, erak eta parte hartzeko bideak. Orduan, orain arte bizkat galdera izan da, bueno, enpresak zer ekarpen egiten dio edo egin beharko lioke gizarteari gaur egun, eta hain gehiago da, bueno, aurrera begira, ze erronka dauzkagun, eta erronka horiei zer egiten ari gara, ez? Edo zer egin dezakegu. Bueno, hau da pixkat nolabait lehen aipatu detenaren harira, garapen irankorrerako helburu horiek markatzen dituzte aurrera begirako erronkak, ez? 17 helburu nagusi, eta bueno, ba, nolabait ba, transmititzen dute bai ba, gobernu, gizarte, bezero, enpresa, finantza alorrak, zein langileen aldetik, ba, egoten nahi dien aldaketak eta eskaerak ere, ez? Bueno, lehen aipatu ditugun gauza asko daude, ez nahi sartuko honetan. Ba, kontua da, lehen aipatu dituten elementuak ba, nola harremantzen diran ba, marko honekin, ez? Garapen irankorrerako helburuen markoarekin, ez? Lehenbiziko galdera da, guk gure burua egin, ba, hau, zergatik da, interesgarria edo ez, eredu kooperatiboak gizartearentzat, eta gero hori, bueno, pues nola harremantzen dugun ba, ODS-en marko zabalago horrekin, ez? Eta bueno, hor sortzen dira ba, binkulo horiek, ez? 17 helburu horiek nik uste ezagunak dirala, ez? Danontzat, ez? Eta bueno, ba, hitz egiten da hezkuntzaren inguruan, berrikuntzaren inguruan, garapen ekonomiko eta lan duinen inguruan, genero berdintasunaren inguruan hemen adibidez, ba, bueno, gure kooperatiben bueno, esango nuke orokorrean badaukagula bueno, ibilbide bat egina, baina badaukagula ibilbide handi bat ere egiteko, ez? Eta batez ere esango nuke ba, emakumeen presentzia zuzendaritza eta ardura postuetan ba, arduratzen gaituen zerbait dela eta horretarako ba, baditugu hainbat programa eta hainbat lanildo ba, gauza hauek lantzeko, ez? Ze importantea da emakumeek enpresetan presentzia edukitzea, baldintza berdinetan edukitzea, baina baita ere ardura postuetan presentzia edukitzea, ez? Eta gero, bueno, gero inguru gero alorrean gero ikusiko dugu, ba, zenbat gai lantzen dianak, ez? Orduan, claro, aurrera begira, esaten dugu, bueno, gaur egun gizartea, bueno, ba, pixkat ekarpen hauek edo elementu hauek azpimarratzen ditugu, baina kanpoan dagoen pixka zirkunferentzi horretan ze erronka ditu gaur egungo gizarteak, ez? Etorkizunari begira ze galderak dauzkagu eta ze galderei bilatu behar diegu erantzuna eta irtenbidea, ez? Eta galderei horien aurrean zein da gure ardura eta gure rola, ez da?
bueno, azpimarratzeko bat, aldaketa klimatikoaren erronka, ez? Badakigu enpresa garen enean, ba, bueno, sistema ekonomikoa ez dela sistema itxi bat, ez? Sistema ireki bat da, ez? Jasotzen dituela ba, lehen gai batzuk eta ustiatzen duela baliabide natural batzuk eta baita ere dauzkanak irteera edo hondakin batzuk sortzen dituenak, ez? Eta zentzu horretan, ba, bueno, ba hori aztertu eta horretan bueno, ba, gure prozesuak nola hobetu ba, aztertu behar dugu, ez? Nik uste gero eta presente dagoela gizartean, ba, aldaketa klimatikoaren erronka epe luzeko zerbait dela, baina ja gaur eta ez da, naiz eta epe luzeko zerbait izan, egunetik egunera gaurtik hasi bar, lantzen hasi behar dugun zerbait dela, ez? Bestea, aldaketa teknologikoen inguruan, bueno, ba, eraldaketa digitalizazioak, bueno, gauza pila bat gertatzen ari da zentzu honetan, eta hemen arrisku handi bat dago, ba, bueno, personen rola enpresa barruan ba, zein dan, ez da? Etorkizunari begira, esaten ari bagara, ba, robotizazioak, automatizazioak eta holako prozesuak egingo direla, horrek ekarriko duena da ba, lanpostu batzuen galera, baina gai izan beharko genuke ere lanpostu berriak sortzeko, ez? Orduan hau bere baitan izugarrizko erronka da ere, ez da? Ambito ekonomikoan, bueno, ba, nik uste ikusten ari garela ere gaur egun desberdintasunak, ez? Nola gizarte mailan ba, desberdintasun ekonomikoak ba, bueno, handiak diran eta injustiziak sortzen diran hor, eta nola hor ba, bueno, ba, ere interesgarria edo beharrezkoa da ba, alternatibak sortzea, ezta. Eta gero populazioan eta demografiaren inguruan ere ba, hor galderak daude, ez? Badakigu gero eta Europa mailan, bueno, ba, gero eta zaharragoa dan gizarte bateruntz goazela, eta bestalde ba, milaka eta milaka persona eta gazte daude ba, etorri nahian gure gizartera eta gure gizartean lan egin nahian, ez? Orduan nola, nola laguntzen ditun gazte horiek prestatzen ba, etorkizuneko ba, bueno, langile izateko ere, ez da. Orduan ba, bueno, guzti hau lantzeko, ba, erronka hauen inguruko proiektuak eta ekintzak lantzeko, ba, jasangarritasunaren markoa edo lantzen ari gara, eta bueno, errez esateko da, nolabait, ba, enpresaren garapenean, ba, hiru zutabe edo eduki behar direla kontuan, ez? Da, aulki bat izango bagenun moduan, eta aulki horrek ba, iru hanka, ez da? Eta iru hanka horiek espadia garatzen, ba, aulki eroritzen da. Eta espalin badia era berean garatzen, ba, aulki eroritzen da ere, ez? Eta iru zutabe horiek dira, ba, bata garapen ekonomikoa, bai? Ekonomikoki efizientea izan behar da, baina inguruarekiko ba, ditugun impactuen neurketa eta hobekuntza ere egin behar da, eta azkenak ba, personetan eta gizartearengan daukagun eragina ere neurtu eta hobetu egin behar da, ez? Orduan azkenean bueno, ba, hiru elementu hoien kudeaketak ekarriko du ba, ditugun erronken aurrean ba, soluzioak bilatzen joatea, ez da? Eta horretarako ba, bueno, metodologia asko daude, baina bueno, era laburrean pixkat gu lantzen ari gehan kontatuko dizuet orain, gero bukatzeko ba, pixkat proiektu zerrenda batekin, ez? Orduan hor, bueno, nolabait lantzen ari garena da, bueno, enpresa baten ikuspegitik gai asko daude hemen, gai guzti horietan zeintzu dira niretzako benetan garrantzia dutenak, ez? Nagoen sektoreagatik, kokatua nagoen gizarteagatik, dauzkaten bezero motagatik,
administraziotik eta regulazio legislaziotik eskatzen dizkidaten bete beharrengatik, pixkat azterketa guzti horretan, zein gai diran nik landu beharko nituzkenak hurrengo urteetan, ezta? Eta horren arabera, estrategia batzuk definitu eta ekintza batzuk zehaztu eta hor proiektuak garatu, ezta? Eta gero, importantea dere, egiten den guzti horren komunikazioa eta reportina, ez? Orduan, nola baita hori nola lantzen da? Lantzen da, batetik, aztertuaz, erakunde batentzat, zer dan garrantzitsua, baina baita ere, galdetuaz, erakunde horrek dituen beste interes talde edo batzuei ere, galdetuaz, beraientzako zer dan garrantzizkoa, ez? Kasu honetan, zer harreman dauzkagu enpresa moduan, bai bezeroekin, bai administrazioekin, bai inguruko eragileekin, beraientzako zeintzu dira gai garrantzitsuak eta landu beharreko gaiak, ez? Eta gero bestalde egiten da ere, analizi, barrurako analizia, enpresa beraientzat zeintzu dian gai garrantzitsuak, eta egiten dena da, hor matrize bat nola baita, ez? Aztertzen dena da, norberaentzat garrantzitsua dan zerbait, eta besteentzat garrantzitsua bada ere, hori izango da, segurazki, lantzeko gai bat, ez? Eta zeintzu gai dira, ambito ekonomikoan daude batzuk, zerbitzuetan, produktu zerbitzuen berrikuntzan daude beste batzuk, etikaren inguruan, balioen inguruan daude beste batzuk, lan praktikak edo hoien inguruan ere hainbat beste gai, gizartearekiko harremanean eta inguru giroan. Hau oso gainetik pasako ez, egia da oso mamitsua dela hau. Baina, iritsi nahi nuna zen ona. Esateko azkenean, gai batzuk definitzen diala eta gai horietan garatzen diala proiektu ezberdinak. Eta adibidez, enpresa batek edo kooperatiba batek esan dezakela, nik hiru zutabe hauetan, hiruretan garatu nahi ditut ekintzak, eta gai hauetan garatuko ditut proiektuak. Adibidez, inguru giroarekiko konpromisoan, horre, lantzen ari garen gauza dira, bai energia efizientzia energetikoak, bai ura eta konsumo ezberdinen redukzioa, hondakinen banaketa eta hondakinak ondo kudeatzea, produktuen bizitza zikloa aztertu eta jakin produzitzen den makina horrek bere bizitzan zehar edukiko duen energia konsumoa, ur konsumoa, eta zenbat eta makina efizienteagoak egin, bere bizitzan zehar, konsumo txikiagoak edukiko dituzte, eta diseinatzerakoan, kontuan eduki ekodiseinuaren nolabait markoa edo printzipioak, ez? Eta berdin, enbalaje asko erabiltzen da, enbalajeen kasuan ere, nola erabili materialak gero berziklagarriak izan daitezkenak, ez? Eta hor daude, proiektu pila bat, igual, danetan sartu gabe, igual, azpimarratu bat, nik uste dela, hemen aldaketa klimatikoaren inguruan garrantzitsua eta da emisioen karbono aztarnaren kontzeptua, ez? Nola gu gure aktibidadeen jardunarekin karbono aztarna bat dugun eta hori gutxitzeko karbono neutro izateko horre egiten aiaren hainbeste lanketak, ez? Baita ere pertsonekiko zea horretan konziliozaren gaia uzet importante dela, gero eta lana eta familia eta bizitza pertsona konziliatzeko hainbat bide eta erraztu behar dira enpresetan,
eta bueno, gero hainbat beste gai ere parte hartzearen inguruan, ba, pertsonen parte hartzea enpresetan hainbat zeratan, eta bueno, eta gero hainbat gai, egia esan, hemen gero, bueno, ba, hemen bazkazue galderak edo sakondu dezakegu hauetako batzuetan. Eta ja bukatzen joateko, ikustete, bueno, denboraz ja aurrera goazela, bueno, praktika nau nola ze proiektu mota, ez, adibide moduan ba, garatzen ari garen, ez, ba, bata da energia berriztagarrien ba, gaia, ez, eta hor jarri dira hainbat proiektu martxan, nolabait, bueno, ba, enpresek konsumitzen duten energia izan dadin ba, energia berriztagarria, ez. Eta horretarako ba, ba, Araba aldean bueno, parke solar handi bat egin zen orain dela urte batzuk, eta orain beste pauso bat gehiago emanez, ba, nahi dana egin da enpresak eta bere inguruan eskualde batean dauden bueno, ba, eragile ezberdinen artean ba, komunitate energetikoak sortu, eta azkenean nolabait lurralde batean sortzen behar dan energia ba, bertan bertan sortzen joatea, ez. Hori adibide bat, fiskate ba, ingurua giroarekin lotua, ez. Bestea, bueno, ba, eroskiren kasuan, eroski taldeak, bueno, distribuzioan eragin handia dauka, bai, personen osasunean, eta baita ere, ba, distribuzio horrek bere inguruan daukan bueno, ba, impacto ambientalean, ez. Eta, bueno, ba, hor, hainbat proiektu eta gauza daude martxan, bueno, ba horre nolabait azpimarratzeko edo izan daiteke, ba, zenbat, bueno, 9.000 tonelada inguru edo bueno, ba, banatzen diana alimentu bankuetara, hor azkenean bueno, ba, alimentuak saltzeko ba, salmentatik ateratzen direnean, ba, ez botatzeko nolabait, ba, banku, alimentu bankoetan eta hitzarmen handi badago, eta gero residuak, bai plastikoak, bai, bueno, horren inguruan ere egia da asko sortzen dela, baina bueno, proiektu asko daude guzti hori kudeatu eta jeisten joateko, ez? Eta gero azkena, ba, bueno, aipatu dizueten moduan lehen Mundukide Fundazioaren moduan, ba, bueno, kanpora begirako beste herrialdetan egiten dian proiektuen inguruko ba, fundazio, hau, ez, gero ere igual, ze proiektu mota edo ba, itzein dezakegu pixkate. Bueno, eta bukatzeko ba hori, ez, garrantzitsua dela, ba, helburuak eta metrikak edukitzea, azkenean, ba, lehen esan detena, ez, balio horiek hitzetan gelditzeaz aparte, praktikara etor daitezen, eta praktika horiek emaitzak ekarri ditzan, ez? Ikusten hori dela importantea gelditzea gaur horrekin, ez? Balioak importantea dira, balio horiek praktikan jartzea ez da hain erresa, eta praktika horrek gero kudeatu eta neurgailu batzu behar ditu, azkenean esateko, ba bueno, enpresa batek edo besteak ekonomikoki oso garbi daukagu konparaketa hori, ez? Enpresa batek emaitza batzuk ditu ekonomikoa eta beste batek beste batzuk. Gertatzen dena da beste zutabe, beste bi zutabetan, silaren beste bi zutabetan ez daudela horren indikadore, neurgailu eta estandar argiak konparatzeko enpresa bat beste batekin. Bueno, hori guzti hau garatzen ari da, eta nik uste dut epe ertainean edo gai izango garela ekonomian egiten dugun moduan enpresa bat bestearekin konparatzeko, ba, beste alor hauetan, finantzieroak ez diren beste alor hauetan, enpresek elkarren artean ere konparatzeko, ez? Hori da, ez? Piskate. Eta bueno, bukatzeko bideotxo bat, fiskate, bueno, noain dela bi urte edo egin genuen proiektu baten inguruan, eta hain zuzen, bueno, Humanity at Music da proiektua, eta nahi izan genuen nahi izan zen, kontatu musika eta artearen bidez, ba, gu zer garen,
eta zer izan nahi dugun. Ze izan nahi duguna garenaren parte ere bada, ezta? Orduan, bueno, ba oso sortu ziren hainbat musika, dantza eta bar, eta lan egin zen ba, dantzari, bertsolari eta elkarte askorekin, eta baita ere ba, kooperatibetako persona askorekin, eta sortu zen olako bueno, ba, antzes lan bat, eta orain jarriko izueten abestia edo da etorkizunaren inguruan hitz egiten duena, ez? Eta nolait esaten duena da, bueno, ba, galdera asko dauzkala etorkizuna guretzat, eta bueno, beti eduki behar dugula bueno, ba, hanka bat lurrean, gaur egun egiten ari garena, hobetzen joateko, baina beste bat airean, pentsatzeko etorkizuneko erronka zeintzu diren, eta horien aurrean, ba, zer egin behar dugun, ez? Eta, bueno, ba, pixkatu hain jartzen dizuet bukatzeko bideotxo hau, eta gero, bueno, ba, galdera, komentarioak edo... Thank you.
Bueno, ba, hori da, bizkate bideotxoa azkenan hori, ez? Hankabal lurrean entropia, entropia gaur egune, bueno, ba, gauza asko mugitu behar dira, gauza asko egin behar dira, kaosa da, eta utopia, ez? Etorkizunerako zer nahi dugu, ez? Eta gure gaurko erantzunak, biharko, haziak dira, ez? Eta, bueno, planteatzen dira, bueno, ba, galderak eta aurrera begirako azkenean esaten duena da, ba, guri dagokigula, ez? Gure etorkizunaren protagonista izatea, ez? Nolabait. Bueno, ba, baina nolabait, bueno, ba, galdera, komentarioak edo balin badaude, gauza egia da asko esaten joan naizela, nahiko densoa izan da, pentsatzen nun bueno, eduki asko egonda, baina bai, orain zuen aletik gauzaren bat sakondu, galdetu edo nahi badezue, ba, ba, prest, eta ez tegit online-etik balin badauden ere galdera, ba, bai, saiatuko naiz. Online badago zeo zer, baina ea hemen norbait animatzen den galderaren bat botatzea. Ja, aprobetxetu aukera. Galderaren bat hemen dik badago? Ez? Bale, ba, ziko gara igual hemen baditugu galdera batzuk, eta adibidez, Gasteizetik, Francisco de Vitoria ikastetxetik, galdetzen ari dira, karbono lorratza konpentsatzeko egiten dituzuen jardueren adibiden bat jarri dezakezu? Bai, bai, horre karbono aztarnak dauzka, bueno, fase ezberdina, lehenbizin behar dena neurtu, jakin, zein den karbono aztarna, gero egin behar dena da reduzitu, jetxi, hau da, ba, efizientzia energetikoa gehituz, edo energia berriztagarria erabiliz, horrekin egiten duzuna da, zure aztarna jetxi, baina inoiz ez da izango zero, ze beti dago aktibidadea eta beti egingo duzu zerbait, ez? Orduan azkenengo, hirugarrengo parte hori da konpensatu, ez? Nolabait, zuke isurtzen desuna, proiektu ezberdinekin konpensatu, ez? Eta gure kasuan, ba, proiektuak kasu honetan egiten ari dira, ba, zuhaitz kooperatibaren batean, zuhaitz landaketekin, ez? Zuhaitzak azkenean, bueno, basoak landatzen dira, eta baso hauek karbonoa kaptatzen dute, ez? Orduan zuki isurtzen desuna, ba, basoak kaptatzen dute, ez? Horre, hori da adibide bat, ez? Oso ondo, badago beste galdera bat igual interesgarria izan daitekena, hori ba, Gazte hauentzako pentsatzen dut, esaten du, a ber, mugitu eginda, itxon, etorkizunera begira, ari garen honetan, zure ustez, zeintzuk izango dira etorkizunean behar izango ditugun gaitasun garrantzitsuenak? Edo nik esango nuke, zeintzuk ari zeatezue kontutan hartzen, ba, jendea kontratatzeko orduan? Eta nik igual gehituko nuke, eta balioak importanteak aldira, oza, kontutan hartzen ari zeatezuen selekzio prozesuetan balioak dituzten pertsonak, nolabait hori kontutan hartzen ari zarete? Bai, bai, nik uste aldera hona da, etorkizuneko eta gaur egungo langileak, profesional onak izateaz gain, persona onak izan behar dute, ez? Persona onak dira, balio onak dituztenak, ez? Horan, profesional onak behar dira, eta ezagutza kompetentzia batzuk behar dira, baina gero beste izaerari lotuak dauden beste ezaugarri asko importanteak dira ere, ez? Lankidetzan aritzea importantea da, eta horretarako jakin behar da. Ose, azkenean, enpresan, egunero ari gara lankidetzan bata bestearekin lan egiten, eta hori oso balio importante bada, ez? Norberak berea defendatzen jakin, baina besteekin gauza berriak sortzen jakin ere, ez? Eta horretarako batzuetan, ba, atzera egin behar da, beste batzuetan aurrera, eta hori, bueno, ba, garrantzitsua, ez? Orduan, profesional honak eta pertsona honak, nik esango nuke, ez? Eta pertsona hon horretan, ba, lankidetzaren balio nik uste importantea dela, eta
eta bueno, nolabait bueno, ba, batera erlazionatzeko gaitasunak dazkan jendeak, ez? Azkenean enpresa barruan edo enpresa kanpoan ba, erlazio asko sortuko dira eta bueno, ba, hortarako ba, ba, erraztasunak eta edukitzea uste dut importantea dela ere. Galderaren bat hemendik? Ederki, eskerrak bintzat bat bat zehola hemendik, jo. Eski mikroekin bidan poco de palo, baina bueno. Ja, mikroa, mikroak ez du ez ere egiten, eh? Ez, osea, mikroa erabil daiteke. bueno, lehenko eskerrik asko. Eta, bueno, esan duzu pixkat, bueno, gaitasunen pues, gai horri buruz, no? Pues, azkenen, bueno, ze garrantzi dugu jo dauka azken finen teknikok, edo izaeraren gaitasuna, porque bai jarri ez dute proaktibitatearena eta hoi, pues no sé, a ver, azken finen proaktibitatean ikikustet gehiago izaera teknika baino. Gero beste galdera badaukat, eh? Bai, bai, ondo, ondo. Ba, nik uste teknika bera baino, lehen esan dudana, ez? Azkenean gaur ere ikasten dugun teknikak bihar ez du balioko. Orduan, importantea dana ez da teknika ezagutzea, importantea da teknikak ikasteko gai izatea. Eta hori da importantea. Teknika gaur erabiliko dugu bat, eta hemendikan bost urtera aldatuko da, eta beste bat izango da. Baina horretarako, ba, pixkat gai izatea, ez? Baina personaren izaera horrek ekartzen du bestea. Zu balin badakazu proaktibitatea irekia balin bazaude gauzak ikasteko, ba ikasiko dituzu. Eta nik uste horrek ba, bueno, ba, badaukala bere garrantzia, ez da. Vale, gero hortik ordun dator el ekosistema de formación, ez? Osea, horrei nik uste, bueno, oso interesantea iruditzen zait. Ta igual un poco, osea, hoy explicatzea balin badukazu. Bai, horre azkenean bueno, gure, eta ikustete hasieratik esango nuke, formazio dualaren ikaste prozesua ikasten da egiten danean, ez? Eta bueno, ba, ekosistema hori da, azkenean oinarrizkoak diran ezagutza batzu jaso, baina hori izango da, bueno, ba, ehuneko txiki bat. Ehuneko handia eta benetan hor ikasiko dezun ehuneko handi hori da ezagutza horiek praktikan jartzen dituzunean, ez? Eta horretarako ba, ikasi eta lan egin bateratzea, ba, hori garrantzitsua da, ez? Eta horretarako ba, badago lehen aipatu duten ba, kooperatiba askok ikasketa dualak eskaintzen dituzte eta bueno, eta jende gazte asko daude ba, ikasten eta gero hori praktikan jartzen, ez? Eta hor ikasten duzu teknikaz aparte ba, lanpostuak ekartzen dituen, ba, harremanak eta enpresa pixkat ulertze hori, ez. Eta, bueno, azkeneko ja galdera. gaur egun, a ber, ba, Mondragonen igual balioak zer dira gehiago, sozialak edo ekonomikoak. Ze hasiera baten, Arizmendiarreta, ez, ba, hasiera, pues, juntzan pixkat sozialaren gatik, pertsonan gatik, no, esa libertad, eta hola. Baina, ordun gaur egun, Fagor eta gero ebai, prima mas ekonomia edo sozial? Bueno, guke, a ber, guk deitzen diogu proiektu sozio-empresariala. Eta biak barne biltzen dira, ez? Proiektu soziala eta empresariala, ze bata bestea gabe hankamotz gelditzen da, ez? Proiektu ekonomikoa balin badakazu, baina alde soziali gabe, eta alrebez, ba, ez du funtzionatzen, ez? Segurazki, merkatuak eta exigentziak eskatzen dute ekonomikoki eta garapen aldetik muskuloa asko balantzea, eta alde sozialak ez dauka igual horrenbesteko exigentzia kanpo aldetik, bai barne aldetik,
eta bueno, ba, horrek muskul hori ere landu egin behar da, ez? Nik uste horre asmatu behar dela oreka. Nik ez nuke esango bata bestea baino garrantzitsuagoa danik gaur egun. Bestela, Fagorreko kasua, esan desun kasuan, bueno, hor gertatu zen, hasierako enpresa historiko bat jauzi zala, 2000 persona zeudela hor, un batetik bestera, lanik gabe, baina elkartasuna praktikan jarriz, 2000 soluzio bilatu ziren persona horientzat. Orduan, nolabait, bai egintzen hor esfortzu bat, beste ba, sistema osoaren aldetik, ba, persona horiek lantegi ezberdinetara eta kooperatiba ezberdinetara mugitzeko eta lanpostuak jarraitzeko, ez? Horretan, ba, no, adibide bada, ez? Ba, ekonomikoki, ba, ez da jasangarria aurrera begira, baina sozialki importantea da mantentzea enplegu horiek, ez? Orduan, bueno, mendik esan nuke bata zein bestea diala garrantzitsuak eta bi muskulo horiek esker eskubi landu behar dira eta lantzen ari garela, ez? Ze bestela egiten danaren zentzua galdu egiten da. Eta horregatik entropia eta utopia, ez? Aurrera begira ere nola bueno, ba, astapeneko balioak ere mantendu eta indartu, ez? Bale, eskerrik asko Ibon. Hemen Don Boskotik galdetzen ari dira Mondragon korporazio barruan milaka langile daude. Nola egiten duzue langile hoiei gurei adiera azaltzen ari zareten hau iritsi arazteko eta beraiek proiektu hauetan parte sentitzeko eta inplikatzeko? Mm-hmm. Bai, horre bueno, ba, bide ezberdinak daude, ez? Langile bat bazkide moduan sartzen denean kooperatiba batean dauka formazio prozesu bat, ez? Azkenean zu sartzen zara kooperatiba baten parte izatera eta hor formazio prozesu bat egoten da ba printzipio 10 printzipio kooperatiboak ezagutzeko, kooperatibaren ba estruktura ezagutzeko, parte hartze organoak ezagutzeko eta azkenean non sartzen zaren zure eskubide eta zure bete beharrak ezagutzeko, ez? Gero baita ere daude bueno, ba, beste hainbat formazio prozesu unibertsitateekin batera ba, organo ezberdinetan parte hartzea dijoa zen pertsonak jasotzen dituztenak, ez? Adibidez, ba, ni balin banaiz lanpostu batean nagoen persona bat eta kontseilu errektorera edo administrazio kontseiluaren parte izatera joango banaiz, ba, ez dakit, lanpostu horrek eskatzen dituen ezagutzaz aparte, ba, ez dakit, baldin banago torno batean, ezagutu behar dut gauza batzuk, baina kontseilu errektorera nijoanean ezagutu behar dut ere enpresaren kudeaketari buruz eta erabaki ekonomiko-finantzieroak hartzeari buruz gauza batzuk, ez? Orduan, bueno, prozesu formatiboak daude, bai unibertsitateekin batera, bai kooperatiba barruan bertan, eta egia da, nik esan nuke hemen, ba, gehiago egin beharko genukela, ze segurazki, bueno, ba, dimensioa handitzen doan enean, gauza asko ba, diluitzen dijoaz, ez? Eta honek eskatzen du beti, lehen esaten genuen, ez? Tensio edo muskulo hori, barrura begira ere, ba lantzen joatea, ez? Egiten dira gauzak, urtero pasatzen dira 3.000, 4.000 bat persona formazioetatik, baina bueno, ba, gauza gehiago ere egin beharko lirateke agian. Lehen esan duzu enpresatzen edo euskara planak dazkezuela egin da. Markatu? Euskara planak dazkezuela bai. Antolatuta. Eta zenbateko garrantzia dake euskarak? Ze horrek usetazko inglesez da jarri zula. Bai. Orduan zuk pertsonat kontratatzeako zenbateko garrantzia dake? Pertsona horrek euskaraz ondo jakitea? Ja. Bueno, persona, o sea, kontratazio
garaian, gaur egun, lanpostu batek eskatzen dituen ezaugarriak eskatu behar zaizkiola pertsona horri, ez? Ba, ez dakit, komertzial izango bada, kanpora joango bada, segurazki inglesa garrantzitsuago izango da. Euskara nio horrek ez dukentzen, euskara jakiteak ba, beti plus badala, ez? Azkenean, bueno, itaesgarria da, ze euskara garrantzitsua bada kooperatibaren zat, eta euskara planak balin baditu, ba, txertatzeko ba, errastasun eta zera gehiokeko ditu, ez? Hori oso ezberdina da kooperatibatik batzuetatik besteetara. Bueno, batzuetan, bueno, ba, daukaten praktikagatik euskara erabilera handiagoa da, ba, ezagutzagatik beste batzuetan. Baina bai, bai lantzen diala euskararen arnazgune batzuk deitzen dianak, ez? Nolabait, nola bermatu euskaraz dakitenak, euskaraz egin ahal izatea, ba, lanean, eta horretarako espazio eta foro ba, bereziak sortuz, ez? Guk Mondragon mailan daukagu euskara batzorde bat, eta horretan kooperatiba ezberdinen ordezkariak batzen dira, eta bakoitza bere euskara planetan egiten ari denaren, eta bere ba, impactuaren bueno, kontrastatzen eta aberasten joaten da, ez? Orduan, nik esango dugu, euskararen euskara jakiteak balio du gehiago edo ez, ba, depende de lanpostua. Depende de lanpostua, ne? Bai. Bueno, ba, a ber, hemen badago galdera bat oso antzekoa egin dutena bai Bidasoa ikastetxean eta baita Lorrieta Errekamari ikastetxean. Eta, esaten du, zure esperientziaren arabera zeintzuk izan aldira gure ikaslekin lantzeko balioak, balio garrantzitsuenak. Edo Bidasoak jarri duenez, etengabeko eraldaketa honetan gure ikaslei begira ze balio duen etorkizuneko langile eredua bilatzen duzue. Nolabait pixka lehen esan dugunaren arira, ez? Bai, nik uste lankidetzaren hori garrantzitsua da, azkenean batera lan egitea, parte hartzearen eta horretarako, ba, bueno, ekintzaile eta izatea lehen atera da, ez da? Nik uste hori ere garrantzitsua da. Nik uste beste balio importante bada ere ezberdinekin gauzak batera egitea jakitea, ez? Azkenean, bueno, ba, bai gure gizartean, bai zein beste kanpoko gizarteekin batera gauzak egin beharko ditu, eta orduan ezberdinekin kultura artekotasun zera nik uste ere ba, garrantzitsua da, ez? Gaur egun ba, mugitu alizateko munduan zehar, ez? Eta lan egin alizateko ba, gugantik ezberdinak diren hoiekin ere, ez da? Bai, nik horiek igual azpimarratuko nituzke. Osondo, elkar egiteko hori, ez, elkartasuna eta solidaritatea, eta igual inklusioa izan daiteke, ez, aipatzen desun bigarrengo hori. Oso ondo. Bai. Badago beste galdera bat hemen, esaten duna, ba, oain badirudi, ba, ODS-ak modan daudela, ez da, eta enpresa askotan lantzen ari direla hau, eta badirudi pixkat ez dakigu askotan ba, itxura egiteko ez lantzen ari diren, edo benetan lantzen ari diren, ez dakit badagoen modurik hau ezberdintzeko, edo nola ikusten dezuzuk hau? Moda bai, bat besterik ez da, edo... Hori, a ber, bain dala hamarkada bat edo, hasi zanean, ez, bueno, ba, transizio edo berde guzti hori, garai, aurreko garai horietan, basego nolako hitz bat erabiltzen zana, postureo edo zera horretarako, ez? Eta zan, greenwashing, ez? Osa, lavado de cara, baina parte berde, ez? Edo ambiental, ez? Gaur egun, badago, sortu da, azkenean beste termino bat, ze egia da, azkenean koloreak eta jartzea, ba, lehen esaten genuna, ez? Hitz egita eta oso ondo da, baina gero praktikan nola zer egingo duzu eta zer eraldatuko duzu zure,
zure prozeso, produktu eta barretan, ez? Eta erabiltzen zaiona da rainbow washing, ez? Rainbow eskenean bueno, ba hortzarraren kolore guzti hoiek ba zentzu horretan ere eta bada, nik uste badala errealitate bat. Ezin dana ukatu, ez? Nolabait badagolako ba guzti honen inguruan ba olatu bat eta bueno, ba jartzen direlako moda nolako gauzak egia dana da ere bukaeran esaten unarekin lotuta gero eta gehiago garatzen ari dela ba enpresa bat beste batekin nolabait konparatzeko eta gauza horiek ez gertatzeko ba bueno ba norma arau eta estandar batzuk, ez? Eta bueno, ba espero dezagun berandu baino arinago ba edukitzea ba hori parametro komun batzuk esateko ba zein benetan gauzak ari den egiten eta zein ez, ezta. Hori bueno, poliki dijoa, baina nik uste beharre oso beharrezkoa dela. Ba nolabait ba jakiteko, zein benetan ari den hitz egiten eta zein benetan ari den esaten edo gehiago, ez. Oso ondo. Galderaren bat hemendik. Menez, bueno, Hernanin galdetzen ari dira noiz sortu zen kooperatiba eta zenbat pertsona dauden lanean, ez dakit datu hori daukasun. Bai, hasieran segon datu hori, bueno, kooperatiba esperientzia deitzen diogu, ez? Esperientziak esan nahi du etengabe eraldatzen ari den zerbait. Ordan, bueno, ba horre egon ziren hasierako urte batzuk formazioa, gazteekin formazioan eta 41 urtean nolabait hasi zen prozesu hori, eta handikan 13-14 urtera sortu zen lehenbiziko kooperatiba, garai hartan Ulgor, gero Fagor izan dena, 1945ean, ezta. Momentu hartan 5 personekin, baina konpromiso horrekin, gero eta jende gehiago integratzen joatea, ezta. Gaur egun bueno, Mondragon taldeko kooperatiba guztien arteko persona guztiak 81.000 inguru dira, eta horietatik elkarte autonomoan egongo dira 35.000. Nafarroan ere beste hainbat, Europan beste buruz nabil orain, baina zenbaki orokorra 81.000 persona. Bueno, hasieran ikusi dugun zenbaki horietan dago. Bale, oso ondo. Nicolas Larburutik galdetzen ari dira, zergatik dira garrantzitsuak erronka hauek aurrera eramatea? Eta pixka lotuta, bueno, esaten dute, enpresa baten proiektu berria eragin jasangarri batez badu, honek suposatzen du inork ez duela inbertituko enpresa horretan edo ez dakit, zentzu horretan, ez? Zergatik dira garrantzitsuak erronka hauek aurrera eramatea enpresa batentzat? Bueno, nik esango nuke hor bi ikuspegi dagoela, daudela. Bata da barrura begirakoa, hau da, zein da enpresa batek hartzen duen ardura. Bere inguruko gizarteak dituen erronkekiko. Hori da bat, eta nire ustez lehena. Eta gero dago bigarren bat, dala kanpo ikuspegi batetik, ez? Gero eta legislazio exigenteagoa dago hainbat alorretan, lege aldaketa klimatikoko legeak, efizientzia energetiko legeak, inguru giroan gero eta legedi exigenteagoa dago, orduan horiek erantzun egin behar dira. Baina hori da legea betetzea, eta hori egin behar da, noski. Baina nik uste importantea dela da, bueno, lege horiek daude, erronka batzuk daudelako, eta nik uste barneko ikuspegia garrantzitsuagoa da, bueno, honen aurrean guk ze ardura hartzen dugu eta zer egiten dugu, ez? Baina bi ikuspegi horiek aipatuko nituzke. Finantzena ere egia da, kanpo ikuspegi horretatik lehen aipatu dutena, ez? Finantza
bai inbertsio fondoa, bai instrumento ezberdinak, bueno, ba, gero eta eskakizun gehiago dauzkate, ba, beste alor guzti hauetan, ez? Bueno, ba, hor garatzen ari diren Europa mailan batez ere, ba, finantziazio bideak oso lotuak egongo dira, ba, ez finantzieroak diren gai hauetan enpresa batek daukan ba, jarrera eta praktika irekiko, ez da. Oso ondo, Bidasoatik berriro galdetzen dute, Eroski bezalako kooperatibak ideak zein estrategia du berak saltzen dituen produktuen fabrikatzaileak hondakin gutxiago sortu dezaten? Bueno, Eroski dauzka oso gainetik pasa ez lehen eta esan gauza asko daude kontatzeko, baina bueno, Eroski dauzka hor bere definituak 10 konpromiso, ez? Hor bere web horrian bueno, sartzen baseate ikusiko ezue lehen aipatu ditudan batzuk hoiek dira, ez? Eta bat dago zehazki lotua ba, residuen eta ze, bueno, azkenean ba, distribuzio enpresa bat izanik ba, sortzen dan hondakinak ba, bueno, ba, asko dira, ez? Eta bueno, ba, horretan daude estrategia ezberdinak. Bata da, adibidez, hornitzaileekin batera lan egin ikusteko ba, hornidura hori nola izan daitekeen beste ba, pakete edo beste erabateko materialak erabiliz, ez? Eta hor asko, bueno, ba, ekonomia zirkularraren ba, praktika erabiltzen da, ezta? Nola egin ba, produktu baten hondakinak izan daitezen berrera bilgarri ba, bere prozesu edo ziklo osoan, ezta? Orduan, bueno, ba, hor bai ekonomia zirkularra eta bai ekodiseinua dela. Ba, bizkateko diseinua da nola diseinatu gauzak kontuan hartuta ba, produktu batek ba, lehen gai batzuk behar dituela eta hondakin batzuk edukiko dituela. Ez? Eta hori kontuan hartuta ba, nola minimizatu ba, bi impacto horiek. Ez? Baina, bueno, esan dizutena, web horrian horre, bueno, ba, nik uste dute horretan ba, nahiko lanketa interesgarria daukala Eroskik, ez? Asko komunikatzen duelako ere ba, egiten dituen ba, proiektu guzti horiek, ez? Ez dakit beste galderari dagoen hemen, ez? Ba, igual honekin bukatu ingo dugu, Ibon, ze garaiz bukatzeko, 10:30 genuen ordua jarrita. Ordan ez dakit azkeneko mezu bat bota nahi diezun Euskadiko lanbide ziketako ikaslei, hori, ez dakit, ze mezu botako zenieke, horrela, holako, ez, urte gogorra daramagu, eta ez deno gaude pixkatola erdi, ez dakit, triste edo, ez dakit nola esan, eta, bai. Bueno, ez dakit mezuren bat bota nahi diezun pixkata edo animatzeko, edo ez dakit. Ez tira garai honenak, egia da, bueno, ba, bizi ditugunak garai zailak dirala, baina nik bai, igual bi hitzekin, ez? Bizkate labur bilduko nuke mezua, ez? Bata da, itxaropena, ez? Nola baite, etorkizunari begira, bueno, ba, gauzak garatzen dihoaz, eta zentzu horretan, bueno, ba, urtero dator udaberria, ez? Orduan, ba, udaberri hori ere etorriko da, noizbait, ez? Naiz da oraintxe, ba, udaberrian sartu garen, ez? Baina esan zikloetan, ba, garai hobeak etorriko direla, baina horrekin batera, eta bigarrena da, ba, guzti honekiko ba, erantzunkizuna edo ardura, ez? Etorkizuneko ba, hori, ba, herritar eta langile moduan ba, bueno, ba, kontzientzia hori edukitzeko ba, hori, ba, gizartean oruz dihoan eta horretan ba, pertsona bakoitzaren eta pertsona horrek lan egiten duen enpresa edo
erakundearen inguruan, ba, galdera hauek ba, edukitzea, ez? Nik uste galderak onak dira, ze beti mugitu barazten gaituzte ba, galderak berak mugitzen duen, formulatzen duen norabidean, ez? Orduan, ba hori, itxaropena eta aurrera begira ba, erantzukizuna eta protagonismoa ere horretan, ez? Pixkat, lehen bideoan ikusi dugun modura, ba, esaten du, ez? Geuk egin daigun, ez? Ba, bueno, gazte zuek zaret etorkizuneko gizartea eta gure esku dago ze gizarte eredu nahi dugun esatea, ez? Eta definitzea. Ba, oso ondo, Ibon, eskarrik asko, bai, ekimena da ere balioak 4.0 proiektuan lantzen dugun baliotako bat, eta hori, ba, nik uste mezua oso polita dela bukatzeko, ba, etorkizuna gure esku dagola, ez da, eta guk eraiki behar dugu, asike eskarrik asko, Ibon, eta eskarrik asko guztioi parte hartzeagatik. Txalo bat emango dugu Iboni, eh? Eskarrik asko. Mira, es que estoy, ¿eh? Es bueno.